Kaixo denoi, izango zaudete, gaur erronka batzukin ator, gure gaitasun eta bileziak proban jartzeko, eta ikusiko dugula ba, gure malgutasuna, indarra, ekilibrioa eta artikulazioen mugimendua nola dauzkau, eta ariketan batean ba, ezin badeu egin, horrek erakutsiko digu zertan hobetu beharra daukau, bai? Hasierako erronketan ez deu materialik beharko, gure gorputza bakarrik erabiliko deu, baina gero bai azkeneko bi erronketan ba, makila bat beharko deu, makila edo eskobak irtena edo etxean daukazuen antzeko zerbait, eta paper bat, bale? Paper normala, horri normala bat. Dugu, hau, bazterrut hau txuko ditu, momentuz, eta ziko gehan lehenengo erronkagin. Lehenengo erronka, askotan probatu duguna da, indio bezala eserita jarrita, lurrian, eta eskukin lurra ikutu gabe, zuti jarri behar deu, bale? Minikan, gora, eta berriro, burutzatu, eta jetxi. Eta berdina, beste aldeakin, hanka burutzatu, berriro gehiago, eta berriro burutzatu, eta jetxi. Bigarren erronka egiteko, lurrean jarraituko dugu eserita, bai, hankak aurrek aldea flexionatuta, eta hasieran eskuk lurrean apoiatuta. Tortikan, bi belaunak alde bat eman behar dira, belaunekin lurra ikutu arte, eta gero beste aldea. Alde batera, eta beste aldea, bai, aldakako artikulazioa ondo mugitu eta irekizu hor, eta gero eskutu gabe probatuko dugu, lurra ikutu gabe, alde batera, eta beste aldea. Eta behin alde bat iristen gehanean, indarrain eta altxa. Erori gabe eseri eta beste aldea. Enten hemen eta gora. Frenatu zer hori gabe, eseri, beste aldean. Gora. Eta, pasten dut. Hau xe bigarrena. Hirugarren erronka egiteko makurtuta jarriko da lurrean, bai, hankak zabalduta. Hemendikan, bale, ipurdia berak erortzen utzita, oinen azpikaldea ondo apoiatuta. Eskuak aurrek aldean, bai, puntatu. Eta hemendik, giro bat iten hasiko geha, eta belauna, beste belauna azpitikan sartu, eta lurrean eseriko da. Eskuak aurrean dauzkate, eta bain ezer ikutu gabe eskuki, altxa eta buelta berriro lehenako tokira. Makurtuta hemen, beste aldea berdin. Giro, belauna azpitikan pasa, eseri lurrean, eta buelta. Baina, bale? Tonekin jarraitu, hemen gaudela, nola ez lurrean ondo eseri, askotan indeuna, esku bat, goitik, atzekaldea eta bestea betik atzekaldea eta saiatuko behar behatz puntakin ikuitzen edo eskuak euste bali bauzkagu bortxe uste dugu, bai? Bai alde batean eta bai bestean ez da behiristen balandu beharreko zerbait da, bale? Sorbaldan artikulazioa ordu amain bi ariketa hauek juntatu behar dira makurtuta jarrita eskuak aurrek aldean juntu alde batea giratzen, belaun azpitik pasa, eseri hor, eta guain eskuak atzekaldea, eta eskuak eutxi erekutu. Berriro eskuak aurrekaldean juntu, altxako buelta, eta bestaldea, eta alderatziz. Eta buelta. Horrenko erronkako hartuko dugu hasieran esan dizueten papera edo horrila eta zuti jarriko geha eta papera erditikan doblatu eta lurran jarri behar dugu, bai, gure aurrek aldean horti, eta saietu behar geha hauakin papera hartzen
bai, aurreka okertuz, aurreka flexionatuz, eskukin ez errikuitu gabe, inunako jatu gabe, eta hanka baten gainean. Bale? Orduan, mutxu gara bera kalkulatu distantzia, hanka baten gainean mantendu, eskuak airean, eta mendikan feisten, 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 papel hartu arte. Eta azkeneko erronka egiteko hartuko du makila, lurretik. Bale, eta prestatuko gai hemen, zutik. Jarri behar ditugu eskuk aurraka bira, bale, esku aurrak. Aurraka bira makila hartuz. Eta hemen dikasiran hasiko gehan, pixka bat sorbaldak erotzen gero ondorengo erronka edo harikita egiteko, bale? Orduan, makila aurrean daukaula, esua gora, eta atzak eman behar dut, bale? Eskua paskatu gabe, eh? Posiziontan beti, esku aurraka aurraka ditula. Horreatatzea eta pixka bat behirotzen jongo gehan, sorbaldetako artikulazioa urrengo ariketako prestatzeko. Ba, eta behin behirotu denean, hemen aurrekaldean gerituko gehan eskuen posizio berdina da eta bi hankak aurreka pasako ditu. Bat, bi eta guen, makila gora eta bueltan aurre galdea, bale? Fijatu eskuk nola gehatu dian, giro batean dauzko, bale? Atzaita berriro, hanka bat, eta bestia, eta hasierako posizioa bueltatuko behar, bale? Berriro, eskuak atzea, aurrea, hanka bat pasa, bestia, eta makila bueltan, aurrea. Eta atzea, hanka atzea eta, eta hasierako posizioan berriro. Erronko honekin segitzeko, berdin ingo dugu, aurre eta pasa hanka, besoak aurrak ekarri, eta guain hemendik, berak amakurtuko beha, hanka bat besoan gainetik pasako deu, lurrean apoiatu arte, eta hemendik makila atzeaka, buelta, hankatartetik buelta eta atzea. Bale? Atzea berriro. Eta be. Eta berdina beste aldeakin. Hankak aurrera. Besoak aurrak ekarri. Eta guain beste hankakin. Bara pasa. Ekinen atzetik. Bat. Upa. Eta bi. Listo.